Kaixo lagunak, egunon eta ongi etorriak. Gaurkoan, gure matematika txokoan, lerroi buruz arituko gara. Lerroak edozein tokitan daude. Nahikoa da gure inguruan begiratzea eta fijatzea zela mahai batek lerro batzuek osatzen duten, edo gure telebistak ere lerro batzu dituela inguruan. Itsasora begiratzen badugu ere, olatuek lerro batzuk marraztuko dituzte. Beraz, adi egon eta sailkapena ikusiko dugu gaur. Aurrera! Ikusiko ditugun lehenengo lerro motak, lerro zuzenak izango dira. Lerro zuzenak, bere izenak dioen bezala, zuzenak izango dira. Edozein A puntu bat eta beste B puntu bat lotuko dutenak. Lerro zuzen bat egiteko, ez da nahikoa errotulkia hartu eta alde batetik bestera mugitzea. Zuzenkia beharko dugu. Beste lerroaren gainean edo ondoan jartzen badugu, ikusiko dugu ez dela zuzena. Errotulkia hartu eta berregingo dugu. Orain bai, lerroa zuzena da. Nahikoa da errotulkia. Zuzenkitik pasatzea, nahi beste lerro zuzen lortzeko. Bigarren lerro mota, lerro kurbatuak izango dira. Lerro kurbatuak ere A eta B puntuak lotuko ditu, kasu honetan bide luzeagoa egiten. Nahikoa da gure zuzenkia hartzea, lerroa kurbatua ala zuzena den jakiteko. Kasu honetan ez da zuzena, beraz kurbatua izango da. Lerro kurbatuak egitea oso erresa. Nahiko da gure errotulki edo margoa nahi eran paperean zehar mugitzea. Ez dugu beste erremintaren beharrik. Hurrengo lerro mota, lerro irekiak izango dira. Lerro irekiak izenak esaten duen bezala, A eta B puntuak lotuta ez dauzkan lerroa izan. Honelakoa izan daiteke bat. Hau, beste bat izan daiteke, baina lerro zuzenekin. Beste bat egin genezake honela. Eta guztiek aman komunean daukatena, zera da. Ez direla itxiak. Irtenune bat daukaten. Begira, barruan geratzen bagara, kanpora geratzeko aukera edukiko dugu. Kasu honetan hemendik, beste honetan hemendik, hemen honetan hemen dago irteera, eta azkenik hemen dago irudi honen irteera. Esan bezala, irekiak dira. Lerro itxiak izango dira gaur ikusiko ditugun azkenengoa. Kasu honetan, A eta B puntuak beraren hasiera eta bukaera izango dira eta lotuta egongo dira. Lerro zuzenak ere itxiak izan daitezke. Bi lerro egiten ditugu eta gero alde batetik, zein bestetik itxi ditzakegu. Horrela, lerroa itxi egiten dugu. Ez dago ateratzeko modurik. Ez dago inon edo nolako aterik. Barruan bakarrik bueltak emon ditzakegu. Itxiak direlako. Gaurko informazioa laburbilduz, honela antolatuko dugu. Lerro zuzenak eta lerro kurbatuak alde batean. Bestean, lerro irekiak eta lerro itxiak. Horrela, alde batetik eduki dezakegu lerro zuzen eta irekia. Era berean, eduki dezakegu lerro zuzen eta itxia. Eta beheko mailan edukiko ditugu lerro kurbatu
irekia alde batetik, honelakoa adibide, eta bestetik edukiko ditugu lerro kurbatu eta itxia. Hemen egiten dugun adibidearen moduko. Bere hasiera eta bukaera puntu berdinean daudela. Bueno lagunak, hori izan da dana gaurkoz. Orain zuen txanda da. Esan bezala, aztertutako irudiak zuen inguruan begiratu, zuen inguruan bilatu. Ia gai zareten lerro desberdin horiek identifikatzen. Zuen etxeko altzarietan, zuen irakurketa liburuetan, edo zuek egindako marrazkietan. Hori izan da, besterik gabe, hurrengora arte lagunak, aio!